Kaixo nere supertxiki eta superfamilia, zer modu zaudete? Dutxatik atera berri naiz, espinina ondoren, eta bururatu zait, zuei, sinismen mugatu hoiek, nola kalte egiten diguten esplikatzeko adibide eder bat. Imaginatu tontolapiko batek, esaten dizula partido batean, zu lasai jolasten naizela lagun artean, tiro bat faiatu duzunean, pakete deitzen dizula. Bale. Pues bueno, ez dizu grazierik egin, baina bueno, utziten dezu eta handikan denbora batea 2 urtetara torneo batean penalti bat faiatzen dezu eta ze etortzen zaizu zuri burura pakete bat zehala. Bai, hor gelditu da zure garun subkontzientean, bai, sinismen hori. Zuk, garai horretan, tontolapiko horrek esan zizun momentuan, pakete bat zinela sinistu egin duzu. Baina zein da berri ona aldatu dezakezula. Konturatu zea, programa hori zenula, barruan sartuta orduan. Egin dezakezu, alduntze esaldi bat, bai? Orduan, zer esan dezakezu? Egunero, oso indartsu entrenatzen ari naiz eta gogotsu eta asko hobetzen ari naiz. Eta ikusiko ezu, tontolapik hori atzean utziko duzula.